lokomozioa, hezurrak eta giharrak. Hezurrak oso garrantzitsuak dira gorputzari eusteko, barruko organoak babesteko eta mugitzen laguntzeko dira. Giza eskeletoa 208 hezur ditu. Forma desberdinak dituzte, luzeak, zapalak, borobilak, txikiak. Hezurrak gogorrak izaten dira, gorputzari eusteko. Barruan zuloa dute eta hezur-mina egoten da. Hezur-mina bigun-biguna izaten da. 3 hezur mota daude. Luzeak, femurra, lauak, pelbisa, motxak, eskumuturreko hezurtxo. Hemen dituzue hezurren izenak, adibidez, buru hezurra, omoplatoa, pelbisa eta belaunburua. Batzuetan hezurrak gogor lotuta egoten dira, kremailera baten moduan, buruko hezurra bezala, eta ezin dira mugitu. Mugitu behar diren tokietan ligamentu edo lotaion bidez lotzen dira. Muskuluak eta hezurrak tendoien bidez lotzen dira. Lotaioak berriz hezurrak lotzen dituzte. Lotaioak eta tendoiak gomazko soka batzuk bezala dira. Buruko hezurrak lauak dira eta oso ondo daude elkarrekin pegatuta. Kutxa gogora osatzen dute. Kopeta hezurra, esfenoidea, loki hezurra, garondo hezurra eta abar. Enborreko hezurrak, bizkar hezurra hezur txikiz osatuta dago. Lepotik behera ipurriraino airegatzen da. Hezur hauek erdian zuloak dute. Zulo hortatik pasatzen dira burmuinaren agindua, gorputz guztira. Saietzak 24 dira, eta kasa osatzen dute. Kasa horren barruan birikak eta bihotza ondo babestuta daude. Pelbisak aldako hezurrak, iztar hezurrak eta bizkar hezurra lotzen ditu. Gorputz adarreko hezurrak. Beze hezurra sorbaldatik ukondoraino. Erradio eta kubitoa ukondotik eskumuturrera. Eskumuturran eta eskuan hezur txiki piloa dago. Femurra edo iztar hezurra aldakatik belaunera. Belaunean rotula hezur txiki soltea. Tibia eta peronea belaunetik txorkatilaraino. Oinetan hezur txiki piloa. Giharra mugimenduaren motorak dira. Giharrei esker mugitzen gara. Barruko organoek funtzionatzen dute eta babestuta daude, oreka, posturak eta abar. Giza gorputza 650 giharretik gora mugitzen ditu. Hemen dituzue gorputzeko giharrak, adibidez,